deabrua gauean, zuri begira, bakarrik zaude, beldur diozu ilunari, ez nahikoa, zu modernoa zara, ez duzu umekeriatan sinisten, ez. Ha! Deabrua itzaletan, zuri begira, irriparrez, zuk baino gehiago daki, zaindago, zure sekretuak lehertzeko, zua, amor, ikar. Ausartzen zara, inbokazio bat egiten, zer eskatzeko, basara gauza, gaua mendian igarotzeko, izu mitologikoen euripean. Basara gauza, jainko bat hiltzeko, edo barre egiteko eta jainko bat izaten ausartzeko, deabrua zuri begira dago, letaginak tistiraka, haren begiek harrapatu egiten zaituzte, izurik latzena, eta zuk, hilda egon naizenuke, deabruak zure izua askatuko du, beldur diozu, ilunari. Ha!